Batzuetan etzaizu gertatzen teknologiak blokeatu egiten zaituela. Ez dakizula nola aurre egin edo non erakuts diezazuketen ura erabiltzen. Kazetagunean, 100 ikastaro baino gehiago dituzu doan. Sartu kazetagunea.eusen edo deitu 945-062-555 telefonora eta aukeratu gehien interesatzen zaizuna. Urruneko formakuntza egin edo aukeratu nahi duzun kazetagunea aurrez aurre egiteko. Kazetagunearekin, egin klik eta aldatu txipa. Behar nuen hau? Bale! Nahikoa da. Behar nuen hau, siesta oso luzea botata gero, apurtxuen motel etorren nahielako. Esnatu gara minuze egiteko. Belarriak erne jarri, begiak zorroztu, eta mia luze jarri. Asteragoaz. Datozela, gure lehiakideak txalobero bat! Apa! Ze modu, Zurtziban? Osondo, veteranoen leku hartuta zazpigarren saioa gure mutilentzat, bueno, ja veteranoak zarie, baina asko gaitxik. 1.800 euro. Badu egorantz, kontu, Ze modu, Zurtzi? Ba, espezial. Lehiatzeko prest, Iban? Bai. Ze intentzioarekin gatoz gaur? Abertzako eramaten den. Venga, hortxe, ondo kokatuta gauzeta. Ongi etorri. Eskerrik asko. Ireber eta Unax, zuek pozik, zergatik, Unax, pozik? Bueno, leheneo ridikulo handi ez tebin, hasi. Hori da. Hemen txesitzen. Bakoitza ditu bere helburuak, batzuk zakua, guk. Ridikulorik egiten ez dugu bitartean, konforme. Nola, ba, eta hortik ere, final erdietarako bidea, finala gertu zenuten. Gaur akaso, ba, Ireber? Gozaile dago ekondo neukita, baina, bueno, alde una ingo egu. Zer dute ba, Ireber, Urtzik eta Ibanek zuek ez daukazuenik? Ez dakit baina... Urtek. Esan adina. Adine. Urtek, hoi da. Esperientzia. Bueno, baina zuek gaztetasuna eta freskotasuna hori zuen alde. Bai. Eunaz, gaztetasuna eta freskotasuna. Ez da ipa. Eta bizipoza. Animo boikote. Eskerrik asko. Bueno, legeitetik datoz gure bi neskak, ama alabak, baina alaba ama. Orden horretan, eta gainera, osaba neba ezagutzen dugu, bai. Xabat eta Oier, gure lekeitioko bikote maitie, Oierren arreba mirarizu. Bai. Ni bere fansa. Geu be horre, Bai. Bai. Hortxe mugan. Eta zer, animatu, bera ikusita, berak eskatuta, aposturen bat hau hemen, zelan animatu zarete etortzen. Aurretik beba geunkan etortzeko asmoa. Ba, venga, ja eurak etorri eta ja esan nausia momentua. Bai, ez da? Listo, seinalia. Eurak egizan bali madira aurre egiteko gu ere. Ez gara gutxiago izango, ez da? Dunixe ikasten zabiltz? Biologia, ontxe bigarren maila hasi barri. Zelan due? Ondo. Gustora. Begira, hori osabak ez zeukan. Bitu. Bueno, ja. Bueno. Euskal dantzape bai. Bai. Mirari erizainazu? Bai. Bertxozale amorratu bebe bai? Bai, ja. Oso ondo, miluze zaliak bizak? Bai. Ze bikotena, amatala bie, ongietorri. Ikusiko, hori gero ikusiko. Ongietorri gurera. Eta ikusi, jarraian ikusiko dugu zakuan zema daukagun jokoan. 26.450 euro! Zakua bete diru eta platoa bete txalo andoa ingo estibi! Eskolatik! Hau dira! Ikusentzunezkoa ikasten ari gira. Etorkizuneko gure lankidiek. Telebistan nola funtzionatzen duen ikasteko gozez etorri gira. Bueno, gozez, ez omen dut afaldu. Ez, Animo! Bai, indartxu bat. Joango gara miluzera baraurik. Bueno, bai, indartxu bat Informazio gehiago hasteko, bai. Ondo, edertu ongietorri, Dan hori. Hasiko gara, leian, arrasto gure lehenengo proba, eta Urtziban, zebek hasiko zarete hemen arrastuen atzien zer dagoen asmatzeko lehia horretan, lehenengo taulan. Lehenengo arrastoak, honela dio. Zirkulu batean aurkin nazakezu. Perimetroa. Ireberrunas. Zentroa. Dunixe, mirari. Trafiko seinalea. Bigarren arrastoa, jendea moteltzen dut. Biribilgunea. Ez da, Ireberrunas. Seinalea, trafikokoa. Bestek esan bezala xe. Dunixe, mirari.
Estopa, konkretura joan da. Ez da. Urtziban, hirugarren arrastoa. Ezkerra zein eskuina ditut gogoko hurbildu zaretelen, Semaforoa? Ire berrunas. Bide gurutzea. Hurbil gabiltz, du nixe mirari. Rotonda. Esan dugu? Ibilgunea. Nire izaera ez da oso zuzena. Kurba edo. Biak, kurba Kurba edo. edo? Kurba edo? Bai, kurba edo! Bai, imintziok ere ari zarete, 70 puntu. Kurba edo, oso ondo. Ba, lehenengo kontzeptu eskutua zenbatu dugu, ia bigarrenean gertatzen den, bigarren tablako lehenengo arrastoa. Ire berrunas, zebek erantzuten lehenak. Gehienentzat, ez ezaguna naiz. Galdera ikurra. Du nixe mirari. Unibertsua. Urtziban. Ekuazio bat. Izan daiteke, dana. Gorde dena zuretzat, ez partekatu. Ona da, Paso. Paso. Sekretua. Sekretua. Aupa! Oso ondo. Ona! 90 puntu sekretu horren truke. Oso ondo! Onak zarete sekretua gordetzera? Niri apai. Bale, orduan ez. Nireak bai bestenak ez. Saiatzen az, Gero baina. esaten da sekretua kontatzen direla egunen baten kontatzeko. Ja. Bestela ez da Bestela kontatzen. ez dauko Claro, grazirik. Iraungitze data dauka. Ez esan inorri, Sekretuak. baina... Baina hau eta hau, akabo. ondo. Bai, bai. Duniz berari oso ondo, hirugarren taulak dio, adi, zartu ala txikitu egiten naiz. Pertsona. No? Bai, bai. Urtziban. Bizi itxaropena. Ire berrunas. Globoa. Bitu, izan daiteke Ba, bai. polita denak. Bigarrena, zenbakiez hitz egin dezakegu. Urtea. Urtziban. Adina. Ire berrunas. Paso. Hirugarren arrastoa. Elizan topatuko nauzu ziur. Kandela. Kandela. Oso ondo. Wow! 90 kandela zuentzat. Zondo. Oso ondo. Tartean kandela daudenean zenbakiak ere izaten baitira. Zenbat kandela pizuen dituen azkenekoan urtzi? 51. 41 bat, txalo bero bat, mesedez. Zendo. Zabinona. Bueno, zenbat kandela bi, ezta? Edo 41 bat jarri zituen, akaso? Bi, ezta? Imintziok hariko gara orain, ea zenbat kandela itzaltzen ditugun eta zenbat puntu eskuratu batez ere. Urtziban hartu lekua. Eta ire berruna, beste aldean noski, denak ere erne. Batoz eta, 3 kontzeptuak. Denbora. Lanak banatu eta hasi orain. Salto, zaldie. Bai. Zaldin montau, zaldin ibili. Itika. Ez ez, Jostailue, zaldie. zaldia, eta? Zehaztu? Galopau. Ez. Zer da hori? Barraka. Ez. Zer da hori? Jauzi, piztina buru saltoin. Itxas zaldie. Bai. Oso ondo. Bataia, Telebista. telebista ordenara. Erratue. Karratue. Triangulo, etxea. Kaja. Etxea. Futbol zelaie. Saskibaloi. Kantxa. Vale. Polikiroldegie. Kirolde, Bai. oso ondo. Oso ondo. Argazki atera, Argazki modeloa. Argazki eta fotografoa. modeloa. Argazki eta Argazkilarie. modeloa. Bai, bai. Oso ondo. Batzuk pelikula egiten, una zuzendari, argazkilari eta Bai, modeloa. ez zu horrela. Ibanek segitu hartu du modelo rola, gustatu zait hori. Bai. Kurba. Ondo. 3 asmatuta, 60 puntu bitalde. Zoragarri. Bi aldeak ere. Nash, lehen zuzendari, orain aktore. Eneako balio dugu. Ia ba, hartu lekua ire berzuk ere. Unixe mirari bestaldean. Erne erredenak. Ez. Puntuak behar ditugu berezi goierri partean. Denbora. Ja, pentsatu ondo, Hasi lanean. Bi pertsona, bi gauza, Ez, bi ez. hitz. Bitz. Erretzailea. Bai, baina... Erretzailea, pekeinu ba. marihuana erretzailea. Bai? Porrua ez. Ba, bueno. Joder. porrua be bai, zelan dira eh? horrek, ez. Ez da bi, ez da bi. Tranquila, osea, hippiesak. Hori da. Joder. Edan, Edan.
Botilla. Bai, Dantza, alkola. bai. Botelloia. Ez. Patxarra. Ez, Txalimotxua. Ez. Plastikozko botella. Kantinplora. Garrafia. Gargardua. Ez. Errezago da, zer da hori? Ardaua. Bero. Azkena? Lehoia. Bai, eta? So. Akerra. Lehoia eta? Lehoia eta... Hauntza, akerra. Sagua. Ez. Sagua ez. Aderrak. Akerra. Ze animalidad, ez akerra. Hauntza. Oreina. Bai, bale. Lehoia eta oreinea. Unax, Ondo. txakolinari txinparta pixka bat, edo. Borobiltzeko Bai, txakolina falta, txintxin egiteko, baina oso ondo zauzie birekin be, 40 puntu hau pazuek. Bizkaiko txakolina horixe falta izan zaigu. Zuek hirurak asmarazteko prest? Bai. Ia, hartu lekua, Dunixe mirari. Osaba, neba, oso ondo modatzen zen ariketa honetan. Ia, Baina ezin dugu ikibardina. bueno, ikusiko dugu, demora. Ja, ikusi ondo, Baina. Eta orain, hasi. Ila garbitu. Dutxatu, ila garbitu. Orraztu, ila moztu. Txampua. Maskarilla eman. Maskarilla. Ez? Sendatu ila. Bero, Zer da? Suavizante eman. Ez? Maskarilla. Orraztu, Gomina eman. Gomina, oso ondo. Bibolin jo. Bibolin jolea. Biola. Biola bai. Berroi segundo. Zerretuta. Bai. Barkamena eskatzen. Nori? Zigorra. Bai, baina zein da egoera? Dantzaria. Dantzaria. Diskotekan. Bai, diskotekan? Diskotekan aserretu. Zeintzu dira, diskotekan zeintzu dira? Sartzen usten. Nobio- Segurata eta... Eta? Eta mozkorra. Parranda zalea. Bueno, taberna. Festalaria. Bezeroa. hartu leko. Neriak izango tibu. Mozkorra, festalaria, bueno, ondo. Segurata, atezaina dena dela. Maitasunez segurata. Ei, beste 70 puntu hau pazuek. Eroglifikotara iritsi gara, eta bina eroglifiko ditugu prest, 3 taldentzat. Urtzi iban zeuekin hasi, lehenengo eroglifikoak honela dio, denpora. Orain bai geratu zarela, Arrituta. Ikaratuta. ez tarria, Arkaitza. bale, bestera batera, Aitza. bale, Aitzakiari gabe. Aitzakiari gabe. bale, oso ondo. Aitza ikusten da, eta kia hori harik gabe. Aitzakiarik gabe. Oso ondo. Aitzakia ari gabe. Bai. Eroglio, ona da, Zuek ere bai, Urtzi ban, oso ondo, bigarren eroglifikoa, denpora. Beharrezkoa da, Atxedena. bale, oso ondo. Oso ondo. Laguntza barik, begiak zabalduta ikusi, H ikusten genuen, eta H dena. H dena, oso ondo. Eta atxedena, euneko izan da dila, Min luzera etorri horretik. Ezimesteko, egun puntu bikote! Haupa. Zemuz bikote? Horrekoan izan zen, Vale. teknika modura edo, bikingoarena deskurritu Bai. genuen. Modura pixka bat azkatuz gero, probatu. Bai, guztia baliogarri. Lehenengo eroglifikoa ire berrunas, denpora. Bere kabuz ikasi du, Mila kilovatio. zer da? Kanika. Kilobatio ez. Zer da? Beste modu batera? Kanika bat erantzuna den zati. Bere kabuz ikasi du kanika, zer falta da? Ikamika. Ez, zer da? Ia kilobait, megabaita. Ah. Megabat. Mega kendute Mekanika. eta mekanika. Ingeniaritza Ai. mekanikoa ikasten ari unaz. Da hoxe falla. Bueno. Hain zuzen hori da gertatu dena. Ire berrunas, hau pasuek, bigarrena denpora. Konkistatzera etorri ziren, Zein da gehiz gonoi. hasi, erro, bada erantzun berzatik. Bihar. Bale. Zeta, erro? Erromatar. Zer? Amaitu. Erromatar. Bihar. Erromatarrak. Ez, bikendu, erromatarra, bale. Hablen bat, Bai.
who are you? Inok ez dakit nor zaren miluzen. Ja. Beti geratzen gara zerbait izena jakin barik, baina Matt Damon aktorea, eta arrak, erromatarrak, oso ondo. Jakin beharri gabe ere... Asmatu! Good Will Hunting pelikula, ez? Bueno, beste baterako. 50 puntu! Dute iso birari, eroglifikoak, zelan, etxetik eta ondo? Etxetik nahi Bizen artean ondo. Ondo, Bueno, hori gariketa, Sorteko gauz, zenen lantaldi edarako, haupan eskak, lehenengo eroglifikoa denpora. Bandarik gabe atera da, hasi irakurtzen. Badarantzun noren zati. Aria. Aria badarantzun zati, nor da? Nor da? Nor da? Nor da bera? Ez dakit. Moises ez behintzat, baina bizarro horrega zepoten da. Upa! Mars, Karl, Mars. Bat, zaten dute Karl, Marsen izena, Karl Laria. Karl Laria. Bien artean ere zu adera bakarlari. Aurrengoa. Bueno, Mars eta bere kapitala. Venga, bigarrena, denpora. Itxaron mesedez? Gelan. Bai. Jode. Gong eta gelan. Egon gelan, oso ondo? Bizkor, Bestien ordez. Kompensatu dugu. Zalantzari gabe. 50 puntu dikote. Haupa! Eta zazpikitxo bat jarraian, zuentzat, guretzat dena ontzat Miguel Luzeok, Superamaran topatutakoa. Ondo? Supermerkatu gona, superheroiak eta joaten dira bertara. Superamaran egin erosketak, ikusi dugu kartel bat, eta kartelak dio, zaindu zure atala. Ze atal, ote da, ezta? Kuidatu piel, dio gazteleraz, alegia, zaindu zure azala esan nahi zuten, eta ez atala, beraz, Miluteok badakitu, Taindu atala! Etin da ibili atala taindu gabe. Eskerrik asko, zazpikia bialtzea. Bakizu gero nahi aski. Hemen esaldia apuntatu daugat. Etin da atala taindu gabe ibili. Hau da nik etxean egiten dudan aurre produkzioa. Oso ondo. Gero hori esango dut, jendeak txalo egingo du. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondare. Haupa, zuek! Toragarri, oto ondo. Ze abez batxazan? Ze abez batxazan hau? Andoaingo ikusentzunezko ikasle jendea beha jota izuela, oso Eta txistu eta oiuka. Oto ondo, urtzi ban. Zaindu atala, zaindu eskua, hau zuen esaldia. Eta enuntziatua, naiz eta astelenak gogorrak izan... Piztu dira lehenengo ikurrak. Ia zer datorren. Zein da, eskutatu dugun esaldia, entzun? Zerez gaude eskas, Olaia Intziarteren arabera galtzerdi honez, historio honez, publiko honez, entzule honez. Publiko. Publiko honez, eskas gaude? Nola ba, noaingo daudeta. Rebotea. Entzule. Entzule honez. Eskas gaude. Oso ondo, ze. Eta oso letra ona, abestia, dena ona, aurrera. Zein musika talderen ikurra da honelako osto bat? Makonak, Untza, Julieta Venegas edo Sune. Untzarena. Untzarena. Bai. Opa, Untza, guazen aurrera. Ze estilo arkitektonikotakoa da? Errenazentista, barrokoa, erromanikoa edo gotikoa? Begiratu ondo. Erantzun ondo. Bai? Barrokoa. Ez? Erromanikoa. Erromanikoa? Ez? Errenazentista. Eta, non dago gotikoa? Gotikoa. Gotikoa zen. Bueno, inor mindu barik, bai, katedral politxenak mundukuek estilo gotiko. Dotore hau. Oso ondo. Gogoan izan, polita bada gotikoa. Aurrera.
Nola izena du sakanako euskarazko edabideak? Bai horixe, guaixe, erran edo txapa. Guaixe? Sakanakoak guaixe, guaixe. Osondo? Naiz eta astelena gogorrak izan, askatu nahi duzu urtzi ban? Ja ba. Wow. Ze bolita. Zein euskal musikarik argitaratu berri du, Todo Cambia abestiaren bertsioa. Inés Osinaga, Gizaro Andrese, Gola Salvadorrek, Idoia Surmendik. Inés Osinaga. Zuzen. Dena aldatzen da. Erra, Oso. Upa! Hau, Mercedes Sosarena da, esango nuke, jatorrizkoa. Bai, oso polita. Bai. Jatorrizkoa eta bertsioa, denak onak. Urtzi ban, dena aldatzen da. Eskuare bai pizkanaka, ari da argitzen eta. Ez duzu argi ikusten, goazen ba. Nola esaten da, gozezil erronkarin. Argilatu, gozilatu, flakilatu edo flakolatu. Gozilatu. Gozilatu, gure publikoa bezala. Ez. Flakilatu. Flakilatu. Eta ere, erregotea. Flakolatu. Flakolatu. Oh. Argilatu. Markagailuak. Gozez. Erre? Eta aurrera ezimestean. Zer da? Pantxika Telleria. Kazetaria, dantzaria, idazlea edo abeslaria. Zetaria. Zetaria. Eta zuzena. Dantzaria. Dantzaria. Osondo. Eta esaldi askatzeko aukera. Ire berru nax. Ez? Ez. Bueno, ba. Zein artistarena da honako margolan hau? Gustav Klimt, René Magritte, Salvador Dalí edo Gustav Uziki. Zakiat, seguru, baina... Ba, esantzak. Baina? Dalirena. Dalirena da? Izango baina. Ez. Gustav Klimt. Gustav? Eta ere? René Magritte. Hori bai. Magritena, osondo. Naiz eta astelena gogorrak izan, kopla batzuen bukaerako esaldia da. Bide batez? Saiatu nahi duzue? Bai? Bai. Ze ondo? Ja ba? Asteburuan parranda ez dut utziko, alba da. Zuzena da? Aldala. Ez da esaldi txarra, Bai. Guere bat Noisak gatoz, esan du. Baina, Ondo. parrandan segi behar eta izkiei ondo erreparatu. Noski urtzi ban aurrera. Nola jarraitzen du kantuak? Nola jarraitzen du? Erantzuten dionik, energiaz berrekin, ez da musa hoberik edo abesti pusketekin. Abesti pusketekin. Ez? Energiaz berrekin. Horrek itxura dauka, Energiaz berrekin. Ona. Kaminaban arte, zure falta izan, hori guztia. Askatu nahi duzu esaldia? Saia bat. Bai. Ja ba! Osondo. Asteburuan parranda ez dut utziko ahal dana. Ez da zuzena. Eta erreparatu letrei A agertuta bali badago, A guztiek buelta manda egon beharko lukete. Asteburuan, beraz. Urtzi ban! Ia ba, azken errondan murgilduta, Ze urtetan eman zuen azken kontzertua The Beatles taldeak. 1960an, 64an, 66an edo 70an. 70 oso beran duzute. Beraz, Venga, bota. 70an. marrean? Ez? 74. Lau? Ere? 76. Hori bai. Bai. 74. Urixe, erne orain. Orain bai. 74. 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
Asteburuko parranda ez dut utziko aldala. Hori, zuzena da? Asteburuko, hori bai! Hori bai! Komodina lekeitiora, oso ondo. Bat egiten duzu esaldiarekin? Bai. Aldala? Aldala, Bai, egingo dugu. Bigarren eskua prest, ate joka. Ire berrunas, zeguna izango da, bigarren esku hau, eta honela dio. Oriotar bat, zaraustar bat, eta getariar bat, ez da baidan. Piztu ire ikurrak eta guazan galderarekin. Nola jarraitzen du kantuak? Gertatu jolastu jauzi, maitasuna adierazi, dena baztertuta. Zoriontsu bizi, egin jauzi, beldurrak ahantzi, izan arribitzi. Zoriontsu bizi. Zoriontsu bizi. Firma! Kale, Ondo! Zora gari. R. Lehenengo letrak agertu dira. Ondo. Guazen bigarrenarekin. Zein abeslari ari da Oskorrirekin guretzat kantua abesten. Pedro Guerra izan da, Joan Manuel Serrat, Ismael Serrano, Albert Pla. Ismael Serrano. Ismael Serrano. Ez. Joan Manuel Serrat. Ez, etzan Serrat. Pedro Guerra. Pedro Guerra. Oso ondo. Pedro Guerra. Kanariarra oso ona. Uartetako abeslaria. Letra zuentzat. Ire berrunas, galdera. Zein urtetan inauguratu zen Maria Cristina Hotela? 1910, 1912, 1924, 1926. 24. 24. Errebotea. 1910. Errebotea, ez da zuzena. 12. 12. Oso ondo. Maria Cristina Hotel garetia da. Oso ondo. Zeta. Zeta batzuk. Urtzi Iban, aukera, askatzeko, eskua? Ez. Ire berrunas, baurrengo galdera. Piztuko zaizkigu ikur hauek eta galderak dio. Zenbat aldiz esan du lol hitza? 8, 10, 12, 6. Hortzi. 8. Gero, wow, esaten duelako. Lo, 8. Oso esena zuek. Ekain. Agertu da. Oriotar bat, zaraustar bat eta getariar bat ez da baidan. Askatuko dugu eskua? Zuekin ari da? Ez. Urrengo ikurra piztuta. Non dago fakultate hau? Gasteiz. Bilbon, Donostian, Iruñean, Gasteizen. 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 Oso ondo. Analizara, Ireber? Ez, hoi letratakoa. Ados. N. Eskatuko dugu? Aurrera? Ez, aurre. Nongoa da Jon Maia Dantzaria, Oiartzun, Errenteria, Zumaia, Pasaia? Errenteria. Errenteria. Oso ondo. Bagarri. Kukaiko sortzailea. Venga, zer? Bai edo ez? Ari dira baina. Bai edo ez? Bat jarraituko dugu? Nola jarraitzen du bestiak? Zure alboan nagoenean, elkarrekin gaudenean, lagunekin nagoenean, kalean gaudenean. Zure alboan nagoenean. Zure alboan nagoenean. Zunixe? Elkarrekin gaudenean. Elkarrekin gaudenean? Bai. Hori bai. Bai, neskak, baietz? Bai. Bai? Txeka batzuk ere? Ba, oso ondo, saiatuko gara esku askatzen. Ez gezurrik esan, azken balea, gurea da eta puntu. Zuzena da? Epa, bigarren komodina, haupa zuek! Haupa neskak, bigarren komodina! Oso kostaldeko entzako moduko esaldia zen, nola Oso bai? ondo. Bi komodin arrantzatu ditugu, momentuz. Hirugarrena? A ber. Ia ba, zuen esaldi hause.
Isilik dagoenari, etzaio gertatuko. Atxotitz bat hemen. Zein da, Isa Sakararen jatorrizko izena? Alex, Xavier, Xuban edo Manex? Xuban. Xuban? Ez? Xavier. Xavier? Bai. Oso ondo. Agertu zaigu. Aurrera. Zein musika talde da, entzun? Eskabidean. Nola? Eskabidean. Zergatik? Zautzatelako. Gustoko duzu? Eskabidean? Bai, horixe. Oso ondo. Ondo. Eskazalea du nixe. Ene, Eta hirugarren erronda. Zer esan nahi du, pesia hitzak. Uholde, jasa, zirimiria, elurra edo haize zakarra. Pesia. Zirimiria. Zirimiria. Ez. Uolde jasa. Uholdeak bai? Bai. oso ondo. Uholdeak komodinik ekarriko aldu? Ez oraingo ez behintzat. Unixe mirari, zuekin ba. Non du jatorria, ramenak Indian, Txinan, Japonian edo Jordanian? Japonian. Hau txikiarekin esan dugu? Oso ondo. Ze ona, mesedez. Baita ere asmatu, bai. Ze ona. Te, Atxotitz bat, Isilik dagoenari, etzaio gertatuko. Zuek isilik momentuz? Bai, momentuz bai. Ja, aurrera. Jarraitu abestia, inozoaren hitzak. Zor daitezela, ez daukat ezerreta, korrikarik ez. Inozoaren hitzak. Aitu, nixe. Inozoaren hitzak. Daukat ezer, hori da. Zuek eduki daukazu zerbait. Bi komodin, hirugarrena nahi, Bai, baina aurrerago. ia ba, aurrera. Nola esaten da, gibela hundia oinatin, zantzirdoa, gabalardoa, mantzardoa edo lasardoa. Asko esaten da oinatin. Mantzardoa. Mantzardoa, ze ona, dotore. Ze ona berbie. Bai. Be, Zaiatu nahi duzue? Argituta, ukagu esaldia. Irutik iru komodin polita litzateke. Unixe mirari, Ez. aurrera. Zein urtetakoa da, 101 gaztelu telebista saioa, 2013, 14, 15 edo 16koa. 2014. Malau? Ez, Dakit. Mairu. oso ondo. hori bai. Eta Urtzi eta Iban, erne oso. Katzeko prest? Bai, saiatuko gara. Txon. Bai. Ia ba. Hitz andana batean, akatsen bat egongo da beti. Zuzena da? Akatsik ez hor! Oso ondo! Komodina, Urtzi ban, oso ondo. Markailua, Kabidanok, 260 puntu. Urtzik eta Ibanek eta komodin bat. 230, Ireberrek eta Unasek, 280. Dunisok eta Mirarik eta bi komodin. Zein da zuzena? Dantzan jartzeko momentua komodin horiek edo ez? Zeuek ikusi, batzuk errazago dituzte zereginak, beste batzuk baino, baina puntuak behar ditugu. Ez dago zer erabakita. Urtzi, Iban, zeuek hasi lehenengo taularekin, txakur, arrasak. Eskatuko ditugu. 11 kontzeptutatik 8 zuzenak dira, 3 okerrak. Labrit, txakurra, bon txakurra, Burgosko eper txakurra, Mastina, Mosa, txakurra, Enkarterriko bilanoa, Peterra, Txou-txoua, Kantabriko ur, txakurra, boxerra, Dobermana. Dobermana, venga. Dobermana. Dobermana, Oso arriskutxua. Ireberrunas, Mastina. Mastina, Dunize Mirari, Boxerra. boxerra. Antzoziloak ere bai, txakurrak ere bai. Oso politxe, boxerrak. Urtzi, Iban. Txou-txoua. Boxerretik txau-txau era, txakurra arraza txinatarra. Txakurra arroza bat, Ireberrunas. Burgosko eper txakurra.
Bai. Eintzarako aproposa. Enkarterriko bilanoa. Enkarterriko bilanoa. Oso ondo. Euskal Herriko txakur arraza. Bi zuzen oraindik. Mosa txakurra. Mosa txakurra. Ibai bada, Mosa. Ireberrunas. Bon txakurra. Bon txakurra. Alemaniako herri baten izena da Bonn. Dunixe, mirari. Bi Komodina. zuzen. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Erantzun bat, erantzun zuzen bat. Lortuko duzu horren truke. Labrit txakurra. Lanbetako. Eta 70 puntu ditugu eta planto egiteko aukera. Edo azken komodina erabilita badakizuen. Planto egingo dugu. Planto. Planto. Dotore. Zugu erabiliko. Bigarrena. 70 Vale. punturekin. Ondo jokatua. Nik erabiliko duten. Bai, Bai, nik bigarrena ere bai. Osabak Eta ere bai, ehun eta akaso, berrogeita hamar biziago hartu. arriskatu, baina ondo dago. Ireberrunas, zeon ganagoaz, eta bigarren taula honen eskatuko duguna da, 100 urtetik gora dituzte. Seat, Audi, Ford, Peugeot, Opel, BMW, Honda, Hyundai, Citroen, Skoda, Renault. 100 urtetik gora, zeinek? Seat. Seat. Ai, Kolpelatza, 50ean sortu baitzen. 1950ean. Dunixe mirari. Ford. Ford. 1903 urtean sortua. Henry Ford, Fordismoa, oso Ja. ezaguna. Urtziban, Zer esango diago? Peugeot? Peugeot. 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 1986 urtean sortua. Dunixe mirari. Renault. Renault. 1988 urtean Urtziban. sortua. Citroen. Citroen. 1919koa da. Dunixe mirari. Honda. Honda. Eta zuzena, 80 urte baino gutxiago ditu konpainiak. Urtziban. Akats bakarra. Komodina erabiliko dugu. Komodina erabiliko dugu. Erantzun zuzen bat horren truke. Audi. 1909 urtean sortua. 50 puntu daude. Jarraituko Planto. dugu edo planto? Planto egingo dugu. Ba, planto egingo dugu, oso ondo. Hyundai zen geratzen zen Hori da. akatsa. Tartean Opel, oso zarra 1972koa. Tira. Auto asegurua kontratatu. Eta 50 puntu gora. 3. erronda. Dunixe, mirari, komodinarekin zaudete oraindik, eta aktore australiarrak nahi ditugu. Rose Byrne, Kate Blanchett, Margot Robbie, Hugh Jackman, Eric Banadinovich, Chris Hemsworth, Scarlett Johansson, Heath Ledger, Jacob Elordi, Emily Blunt, Saoirse Ronan. Chris Hemsworth. Hori badakigu posterra daukagulako, ezta? Melbourne jaioa. Urtziban, Heath Ledger. oso ondo. Perth, irian jaioa. Ross Byrne. Rose Byrne, Ondo. Dunixe mirari. Australiako aktore bat. Zerrenda honetatik. Komodina. Komodina erabiliko dugu. Erantzun zuzen bat, oparitan gure aldetik, trukean. Hugh Jackman. Posterretarako aproposa hau ere. Sydney jaioa. Bai, bai. Urtziban, Margot Robbie. Margot Robbie. Zoragarri. Barbie. Ireberrunas, 3 onak 3 txarrak momentu honetan. Emily Blunt. Emily Blunt. Londonen. Oh, Zen. Dunixe mirari. Jacob Elordi. Oso ondo. Arbaso euskalduna ditu. Juanjo Elordiren, lehen guzua. Ara. Bai, Kate Blanchett. Urtziban. Kate Kate Blanchett. Blanchett. Zoragarria. Australiarra da? Melbournen Ondo. jaioa. Dunixe mirari zuzen bakarra?
Asmatu eta puntu danak zeuentzat. San Ruiz Ronan. Zabirs Ronan? Estatu Batuarra. Urtzi ban, azken aukera. Erik Banadinovic. Zuzena da. Puntu bikote. Ondo! Eta markagailuak honela geratu dira. 660 puntu! Urtzik eta Ibanek. 630, Ireberrek eta Unasek. Dunixe Mirari 550. Goierriko gure bigotea, Ireber Unax, mutiloa behasain, elkarri begira. Zer pentsatu Unax? Bueno, pena ala, baina, bueno. Oix, kai, gaurko hain da. Oinak lurrean, oiko duzunez, Unax esan zenuten. Gu nahi dugu, behintzat lehenbizikotik aurrera egin. Eta bigarren saiora pasa bizitzarete, bigarren gora. Bai, ez da, Ireber, pozik? Politxe izan da iraundon bitxarten, hasi. Bai, gustu aritu zarete, Bai. aritu zareten tarte horretan. Unax, asko gustatu zait, benetan, zure patxada, pragmatismo hori. Ez dakit oparituko zen iziguken azken hitz batzuk, ikuslei eta. Bueno, plazer bat izan dela, da Goierritar usti animatziet, plato hau gure gana ben behar dugu. Unax lehendakari, txalo beroa! Auto bikote! Batetik, dagoeneko dekoratuaren parte baitira Urtzi eta Iban. Hemetxe zaudete, Leku hartuta, amildegi ondoan, baina salto egiteko gogorik bat ere gabe. Meno oso guztua gaude. Bai, ez da, eroso. Kompainia honi, handa. Hasi hor gautze, Laister, bai, hauek ekarri du etxetik lanparatxo bat, eta zuen gustora atondu. Baina kontuz gustora aritu baitira Dunix eta Mirari. Ama alabak ere, pozik ez da? Bai. Amigaria eskalatzeko prest. Bai, Claro. zegia da, orain arte, denetik gertatu izan dela, ja sokatirara iritsita, Urtzik eta Ibanek alako nagusitasun bat edo, izan dute, erakutsi izan dute. Kasu askotan, lehiakide iritsi berriek, alako, ez ustekoak edo hartze dituzelako sokatirarekin. Beraz, Dunixe Mirari, erne biak ere, bizkor, zuzen, ozen, argi erantzun, eta batez ere ondo konzentratuta. Ados, zuek hasiko. Venga, guazen sokatirara. Venga, luzatzen ari naiz. Guazen. Hartu lekuak, mesedez. Denbora, Dunixe Mirari. Ze herritan ospatuko da 2024ko ibilaldia? Elorrizon. Getxon, ze kolorekoa da 2 euroko txampona barnealdetik? Zilar kolorekoa. Urre kolorekoa, ze bokal errepikatzen da gehien astigarraka hitzean? A. Bai, oso ondo, zein abeslari tolosarrena da neskaren kanta bestia? Paso. Berde Prato, zenbat marra gorri ditu estatu batuetako banderak? 5. 7 ditu, ze esan nahi dute lab siglek? Langilea abertzalen batzordeak. Zuzen, abokatua izateko zein gradu ikasi behar da unibertsitatean? Zenbide. Bai, ze kiroletan aritzen da Maite Maiora mendaroarra? Atletismoan. Mendi lasterketan zein pilotalekutan izan zen txapeldun Aitor Elordi ekainaren 4an? Bizkaiarenan. Bizkaian, oso ondo, zein hizkuntzatatik dator kursal hitza? Frantsesa. Alemana, zenbat proba daude miluzeko demoraldi honetako lehen fasean? 6. 5, zein da Albina Estardaz pertsonaia egiten duenaren benetako izena? Paso. Eneko. Paso izan da lehenago, ze familiatako musika tresna da oboea? Aizezkoa. Aizezkoa, zein intsektuk ematen dio izena Unai Elorriagaren liburu bati? Eulia. Matxinsaltoak gaur asteazkena bada, zein egun izango da, etzidamo? Larunbata. Larunbata, zein hiritan sortu zen Globo janari banatzaile enpresa? Washington. Barcelonan, zenbat helize ditu gutxienez helikoptero batek? Bat, zuzen. Bilbo handiko zemagarren frekuentzian emititzen da Bilbo hiria irratia? 95.6. 96.0, zein da Lisboako garraiobide tradizional ezagunena? Tranbia. Zuzen, zein herritakoa da Iraurgi saskibaloi taldea? Irun. Azpeitia, trontzaz gain, zein beste kiroletan aritzen da, Nerea Sorondo? Arri jasotza. Aizkoran, zein izan zen Gipuzkoako hiriburua 1854 eta 54 urten artean? Tolosa oso ondo, zein materialez eginda daude normalean, abarken zolak? Larruz. Zuzen, jarraitu zea maizena bestia, borobildu zaizkit ertzak? Zure ondoan. Zuzen, 80ko hamarkadako zein urtetan jaio zen Ibai Llanos streamer bizkaitarra? 83an. 85ean, nola du izena Barcelonako portua eta Kataluniako plaza lotzen dituen pasealeku nagusiak? Paso Kolon. Ramblak, zuzen, zein herrialdetan du jatorria? Kurriak? India. Zuzen, zein da ekialdeko Timorko banderaren kolore nagusia? Urdina. Gorria, Gipuzkoako zein herritan du egoitza nagusia Astore markak?
Arrasaten. Arrasaten zuzen, Belize eta Mexikoz gain, zein beste herrialdeko osatzen du Yucatan penintxula. Paso. Guatemalak, zer da txirimoia? Fruta bat. Zuzen, zein da Ozeania osoko aintzira sakonenaren izena? Paso. Eire, zenbat da 73 zati zazpi? 9. Zuzen, nola du izena Eibarko Euskal Dantza taldeak? Paso. Kezka, zein aktorek interpretatzen du Barbie protagonista 2023ko filmean? Margot Robbins. Zuzen, ze likidotik ateratzen da baselina? Uretik. Paso esan duzue petroliotik, ze herritan du jatorria larrain dantzak? Nafarroan. Lizarran, nork zen itxasoaren jainkoa Grezian? Poseidon. Iritsi da, iepa. Ufa! Ze sakatira, ufa! Urtzi lanzemos? Bueno. Ondo. Bai. Poseidon, iritsi gara, baina. Arrapatu gaitu? Bai. Besterak ustaldi bat eman zeien miluzen. Finalik ez, gaur? Gaur ez. Urrengo ustean zaino gara, Oso ondo. Apa moteiek. Baikote! Lekitxotik etorri, eta Dulise Mirari, entzun! Zuentzako txaloza barra baita hori. Gaur miluzen leku hartu eta finaleraino. Listo, lanak eintza. Nola, listo. Ez. Lanean aztekotan orain. Baina disfrutatzera. Orain artekoak egin dituzue, hombre, disfrutatu eta zakua eramango bageneu zoragarri gainera. Esan dugu txaloak. Andoa indik, ikusentzunezko ikasle guztiak egon daizuela. Publiko zoragarria. Eta esanakoa, gozatzen hasita, finala ondo egingo bagenu, gozatzeko biru pixka bat. 26.450 eta 50.000 euro gaintzuten. Ufa! Zoratu danok. 26.000 eurotik gora Dulise Mirari, eta 11koa zuzen kokatuko dugu, bai edo ez, gure galderaren arabera, erantzunak zuzen egokitu, eta urrezko galdera zuzen erantzun. Bai? Aleginduko gara. Bai. Hauetako, zeintzuk dira, uharteak. Hori gaurko galdera, denbora. Elbelin. Santa Elena. Barbados. Mati. Sumatra. Comino. Maui. Elba. Athabasca. Zanzíbar. Tosha. Amaikakoa kokatu dugu, egiaztapena egingo dugu. Une honetan 4 akats. Denpora daukagu. Fijo. Aldaketak egin eta egiaztatzen gabiltz, bigarren aldiz, 4 akats. Zanzíbar. Zanzíbar, bai. Tosha. Holan. Proba horrero. 4 akats. Bakizu. Ez. Egiaztatzeak amaitu zaizkigu. Eta elba kendotu kibaztan. Elbak sonaten hauen. Vale. Zein txiko. Santelena. Zein da mendua. Santelena ez dakit. Bueno, Santa Elena ez. Nik uste Santelena bat dela. Bai. Lautan lagukiuz. Bale, bakendo. Holan txiko. A ver, Sumatra. Fijo. Perdón, ez. Sumatra, bai. Ah, pues hori. Maui ez dakit. Maui, Hawaiiko da, ma. Athabasca ez dakigu. Maui ez da hiriburua, ez da islia da. Ez dakit. Nik holan txiko. Denbora. Dulise Mirari, urrezko galdera. 11 hauetako, zein 2 toki daude Kanadan. Denbora. Kanadan, hostia. Athabasca, no sé. Athabasca. No sé, izen exotiko da. Aukeratu ditugu. Erantzunak, zemoz? Bueno, Azerratu barik, ez dakit. bai, nahiko. Basiko gara, ikusten zeintzuk diren irlak.
Santa Elena eta Barbados irlak dira. Zuzena da? Santa Elena Ozeano Atlantikoko hegoaldean, Barbados, Karibeko uhartea Antilletakoa. Santa Elena hil zen Napoleon, bito. Sumatra, Comino, irlak dira? Sumatra Indonesiako handiena hain zuzen, eta Comino berriz Maltako irla bat. Tunisek bazekin. Malta bai. Atabaska, dantzan ibili gara, bai ez, ez eremuan geratu da, zuzena da? Atabaska mendi harritsuetako glaziar bat baita. Ondo. Zanzibar, Tosha, irlak dira? Zanzibar, Afrikan bertan jaio zen, Freddie Mercury besteak beste, eta Tosha Galiziako Rias Baixas itxasadar multzoan dago. Irlak direla, jarri dugu, geratzen diren biak zuzenak dira, Maui eta Elba, irlak dira, uharteak dira. Opasuek? Maui, Hawaiian, ondo, Elba, Livornoko irla, Italiarra berriz. Pare bat erantzunera gaude? Amaikakoa osatzeko. Amaikakoa osatuta 500 euro. Helbelin. Ez da irla. Zuzena da? Mendi bat baita. Zer? Ya nerviosa barriro. 10 zuzen kokatu ditugu. 11garrena zuzen kokatuta, lehenengo aldiz ikusiko genuke biluze berritu honetan. 11koa zuzen jarrita eta 500 euroiek banatuko genituzke, eta Sakurako bidean jarriko ginateke, hori da garrantzitsuena. Mati! Estela irla diogu, zuzena da? Uhartea da bai, Inuiten Nunavut, lurraldean kokatua. 250 euro, eskuratuta. 250 euro lekeitiora doaz. Urrezko galderaren erantzuna zuzena izan da, 1000 euro eskuratuko dituzue. Dunixe mirari, 11 hauetako ze bitoki daude Kanadan, galdetu dugu. Atabaska, Kanadan dagoela, erantzun diguzue. Zuzena da? Kanadako Alberta probintzian hain zuzen. Kanadan baldin badago aukeratutako Helbelin, 1000 eurorekin etxera. 250 baditugu. 1000 euro erantzun honen baitan. Urrezko galdera, 150 asmatuta. Helbelin, Kanadan, zuzena da? Inglaterran dago, Mati, zen Kanadan zegoena, oso ondo! Baina Donisetan idari, gaur iritsi eta 250 euro irabazi dituzu dagoeneko. Zoragarri, Eitsi horri, urrengo minuzen gehiago, apoikote. Lehiakide bikainak biluzen eta ikusleak zer esanik ez, mila eskerra beratiarren urrengo arte eskerrik asko!